Bueno, berak aurkezpena nahi du zutik itie, beraz mikrofonoi gabe. Orduan. Entzuten da, ez? Entzuten zuen. Ima lezpuru naz, uneko euskara teknikarixe. Badakizue, ez dakit jakingo zuen egun kooperatiba bat da, arrasaten dugu kokatute, eta lan mundu euskaldutzeko aholkularitza enpresa bat da. Emunek, lehen Mikelek esan dau, euskaratik eta zerretzen da, emunek lan beri eitzen dau, lan munduen eta enpresetan euskerian erabileri zenbateko edan diagnostika hau eitzen dau, eta gero, emaitza diagnostiko horrek, emoten abezan emaitza horrek oinarritzat hartute, enpresa horretan erabilei handitzeko diseinuk eta implementazio egiten dut. Metodologia nahiko antzerako erabiltzen dau, ezagutzan, motivazioen ezagutzan eta erabileran oinarritzen. Baina, nik ingo dutena da, gure metodologi eta gure sistema hori lehen Mikelek azaldu dabena hori azaldu biharren pizka bat planak garatzian ondorixoz horrek zer emaitza noten da benetan erabilera. Eta batez bekokatuko naz kanpo harremanei dagokizunez, ez barne harremanei dagokizunez. Orduen, ni neu Lealden eta Danobataldien nau euskara teknikari eta zer hobeto nik eukidoten esperientzia hori azaltzi baino, ezta? Eta Danobataldiek, kanpo harremanak ezaten duten kontutan eukibi dugu kanpo harreman horrek Euskal Herri zei dagokizunez azalduko dutela, Euskal Herriko bezeru eta hornitzaiekin harremanak. Azalduko dutzuetena da, Lealden berak bezeruen harremanetan izendako emaitzak, euskeri dagokizunez, eta Danobataldiek zuzenbe hornitzaiek. Lealdekin hasiko naz. Lealde, Danobataldien barruen dagoen kooperatiba bat da, zenbakizko kontroldun tornuek eitzen dutxuz, CNC tornuek, fluido, tren eta ekipo ondasunen sektorientzat. Lealde bestak idakizuen leharki behin dugu kokatute izpazterren, orduen, badakizuen leharki behin Euskaldun kopuruen nahiko ondixo dela, Lealdeko langileek be geixenak leharki behikoet dienez, Euskaldun kopuruen bertan be nahiko ondixo dela. Baina lan dabe, nahiz eta ezagutza hori nahiko altua izen eta asko erabileri bebai, lan harreman ofizialetan, hau da, bileretan, ahoz, batzarretan bileretan ahoz, dokumentuetan, aplikazio informatikoetan erderi esan nago. Oin dala zazpi urte diagnostiko hori oinarritzat hartute, erabaki ban, plan bat jarri ban martxan, eta erabaki ban bere lehentasun izango zala, lehenengotik barne harremanak euskaldun ziren. Nahiko zeregin eukela barnien, kanpuaz hasi baino, ezta? Orduan, zertan zentrau zan? Zentrau zan, langileekin euskararen ganako motivazioa lantzen, trebakuntza hori langileen ezagutzia hunditzen, apurka-apurka langileek trebatzen, euskaraz trebatzen, ahozko erabileri bultzatzen, eta dokumentuek eta rotulazioa euskaratzen. Urtien poderixoz, handik 3 laguntera, ikusti banin barne erabileri, aurrera horiela, orduntxe heldu jakon garaixe, edo orduntxe gaixe maiganin jarri ban, eta zara, oin hasiko gara kanpo harremanak euskaldun zen. Baina, klaro, lehenko eta behin ez da nahi bapatien hori, ezta? Lehenko eta behin
bere helburu ezan jakin Euskal Herriko bezeroek hori nahiko leukien. Hau da, zerbitzu hori eta produktu hori euskeraz jasokien nahiko leukien, ez? Orduan pausok hasi izan. Lehenengo eta behin, Ibana zan, gutun bat bisaldu bere bezero guztisei, Euskal Herrisen kokatuta gozan bezero guztisei, emoten, lehar den euskara planan barri emoten, beraz nuen barri emoten, eta galdetzen, ia nahiko leukien jaso zerbitzu hori eta produktu hori euskeraz. Iritzixen nahiko hona izan zen. Baina lan gabe, ikuste ban, ez zeuken oso ondo neurtute gai izango zen lehalde, bezero batek eskatu ezkero hori gai izango zen, zerbitzu hori kalidadez euskaraz emoteko, eta produktu hori kalidadez euskaraz emoteko. Eta gainerez hori bakarrik bezeroek ulertuko duke. Euskaraz, euskaldun egugar bai, baina zegoen alfabetatute, edo menor faktorea zero dauz, ez? Eta hola nire bat nuen, lehenengo eta behin ezertan hasi horretik aproba pilotuek eitxe. Eta iban aproba pilotu bi, mekanizados lekolakin eta favore derraten zen, eraganekin zen etxik, horrek dixe justo, mekanizados lekola leharri gauzan ezaguarrineko berutzuen beukezelako, enpresa txikitsue da, gune oso euskaldun, aizan azabalen kakatute gune oso euskaldun bat, langileek oso sensibilizaute euskarekiko, eta fagore ederlaneko ja urkietan euskara plana martxan jarritxe orduan, nahiko sensibilizaute baixaz. Eure bisekin adostu ban, aproba pilota hori martxan jartzie, eta aproba pilota horrek egon nintzestan lehaleri hilduek, nun jarri ingerra, zer zuzendu diban, bere euskarazko zerbitzu eta produktu horretan, eta batez be prozeso osuen markagotzen. Zelan hasi eta zelan amaitzu, hori kalidadez etxeko ze baliabide jarri eta da. Eta, proba horrekin da gero, ja, emon izan lehike, ja gaur egun gai dala lehalde, gauza garo erazitxeko eta euskeraz nahi izan ezkeroen, nahiko ondo, ezta? Eta hoxi simulitatea prozesuen. Prozesu ezin, bezeroak sartzen da nien, Euskal Herrisen kokatute badu bezero hori, lehenengo eta behin, galdetegi bat, lehaldeik bera galdetegi bat isaltzen dutzu bezeroai, galdetzen, zer lan nahi daben, ze hizkuntzatan nahi daben produktu eta zerbitzu hori jaso. Alde batetik telefonoz eta e-mailek, fakturak eta albaranak, eta beste alde batetik produktuaz lotute dauen dana, ezta? Eskun liburuek, garantiziek, zenez ibera, errotuluk, makinian errotuluk, tonuan errotuluk eta abar. Galdetegi jaso itxen dau, bete itxen da, bezeruk berak betetzen dau. Hori bai itxen da, atzerrexen dagoetan bezeruekin. Inglesez nahi badabe, alemanez nahi badabe, baina inoz ez da egin bertoko bezeruekin. Eta ontsa zidea itxen. Galdetegi hori jasotzen da denin lehalde, hortxe ikusten dau benetan zer eskatu dabe bezero horrek, izate baterako esaten badu eskubiburu euskara nahi bitxule, baliabide batzuk jarri bitxuz horretarako, ez da? Itzulpen bat egin bidau, diru laguntza bat eskatu bidotzen instituzioa itzulpen hori itxeko, segun nahiko totoluek izaten liburu horrek, eta nahiko arestixen, ez da horren itzulpen etxi, eta instituzioa diru emoten da berretarako, ez da? Euskara teknikari xebe jakitxun egoten da, ze langilei emon bidotzen laguntza hori, hau da, itzulpenak etxeko, gozak zuzentzeko, baranak euskaraz jartzeko, ordoki beste baliabide bat euskara teknikari xebana, eta berak laguntzen langilei hori euskaraz izan. Eta bide batez langilei formetan, bai trebatzen hori, erako apurkatu. Baliabide guztisek eta dana planifikaute dagoenin departamento guztisekara pasetan da hori, horren barri emotena, eta departamento guztisek badakize, ze hizkuntzatan emon biada jakon zerbitzu bezero hori. Eta gainera horretarako ze baliabide eukiko da, Ze posible da langile hori alfabetatuta ez egotie. Gai ez izetien, aztaritze e-mail euskaraz itxeko. Baina, horrekin batera jadoke planifikazio guztisek eta rekurso guztisek hori posible izeteko. Eta gero jarraipen eitxe jako, prozeso guztixen jarraipen eitzen da, eta benetan ikusten nahi hori bezeruk eskatu daren modun eitzen da. Esan biherra dau gaur egun, jarraipen hori ja enpreseratute dauela. Beste dozin hizkuntza inglesa eta alemana eta bestelako hizkuntzen moduen. Enpresik berari eitzen du jarraipen oso.
Eta, jakin bizu lehen instituzioek aipatu dutxuaz, Bizkaiko Foru Aldundixek eta Eusko Jaurlaritzak horretarako dirulaguntzak ematen dutxuz. Batez be Bizkaiko Foru Aldundixek. Horrek asko laguntzen da, ezta? Hori lehaldi dago gizoenez. Eta esan dugu, helburue, amaitxo horretik. Zein da lehalden helburuek? Kanpora begire, oso argi doke, barrure begire erabiler izen bida bela, ezta? Baina kanpora begire bere helburue da, bezeruek euskeraz eskatu ezkero be, aukeri hori okitzie bezeruek, eta gainera lehalde gai izeti bezeruek eskatzen daren hizkuntza horretan erantzuteko gai izeti. Aukera hori bintzat bermatzio edo garantizeti, bai? Hoxe da bere helburu. Dano bat aldiek, dano bat aldiek jorratu da hornitzaileen esparru, ezta? Euskal Herriko hornitzaileen esparru. Badakizue, nik baino beto, zerduena zuen, dano bat aldie elgogarren kokatute, bere barruen beratze kooperatiba dauz, lehalde, lehen esan dute modu, dano bat sistemaz, dano rail, estarta, goimek, goiti, ideko, lehalde eta soraluze. Dana edo talde berien bat dute, dano bat, ideko, lehalde eta soraluzen dauz euskera planak martxan. Eta gainontzeko kooperatibak be aleginetan dabiz euskera planak martxan jartzeko. Edo behitzen, euskeri bultzatzeko lanetan. Dano bat aldik ze funtzioa duke bere kooperatibei dago gizonez dugun. Azken batean bere funtzioa eta horretarako sortu behin zan, kooperatibetan itxen den lana batu, optimizau eta sistematizetako. Gauzak errezteko. Eta euskeri dago gizonez bere helburu hori da. Euskera batzorde bat dau, talde mailan. Eta kooperatiba guztizetako euskera koordinatzaik zenez da plana ez euki euskera koordinatzaik badauz, batzen die dano bat taldeko euskera batzordien. 4 hilabetetik behin batzen die, eta euren helburuek, euren lana da, dano bat taldik berez dauken ikusterik bera nahi daukorratu ez. Azken bate, kooperatibetan euskeri dago gizonez eitzen den lana batu, alkarri lagundu eta esperientzia honak eta praktika honak konpartidu. Hoxe da, helbururik nausizena. Horretaz gain ja, bebai nahi dau sensibilizazioa landu, prestigizio bat emon euskeri gai, talde mailan, eta gero, berak emoten dauen zerbitzu ez, dano bat ali zerbitzu bat emoten dutze, beratze kooperatibei, batez be informatika arluen, personal arluen bebai, baina batez be informatika arluen, eta nahi da bena da zerbitzu hori, horretan dabil, euskaldundu. Euskeraz be, aukera hori be, ez da. Eta, ikusten dozuen modun, prozesu ez da izan egun batetik bestera. Lehenengo eta behin, dano bat aldipe gauza bera izan, bere barni apur bat. Gu kooperatibei, barne zerbitzu ebintzet euskalduntzen hasi. Eta, pauso batzuk eman dutxuz. Kooperatibetako ordezkarisek batzen diet taldeko batzordietan, eta batzorditako horrek dixek bintzet ja, erdera utzien esan, eta gaur egun euskeraz be badauz. Berak kooperatibetan bisaltzen daben informazioa, argitalpenak eta abar, gaur egun euskeraz be bisaltzen da. Lehen, esan pentsau behitzen, ez da? Taldien sortzen dien aplikazio informatiko gestionorako eta kooperatiban implementetan diena, esate baterako produzio eta finantza gestionetako aplikazioie, kalidadie bera gestionetako, pertsonala, formazio eta abar, gaur egun euskeraz be badau. Hau izena lorpen handixena, ez da? Balitzek langileek aukeri eukitzi eure nahi izan ezkero gestio hori euskeraz be ditzi. Orduan, ikusten duzue emitxe dauela sensibilizazio maila hori dano bat talien emonda. Orduen, zer lortu dugu horregaz, kanpoen be eragin eukitzi. Oindala gitxi, dano bat taldiek beste aplikazio informatikoa sortu dau, bere hornitzailekin hau da, 9 kooperatibetako hornitzailekin gestio zuen aplikazio informatiko honen bidez eitxeko. Hori sortu dau, deitzen jako hornitzaileen estranet adu izena, estranet. Eta oindala gitxi sortu dugu aplikazio hau. Orduan, ez dauz zalantzan jarri, euskeraz be sortu bie bala. Zer haitxik, barruen indako lan ez ja, sensibilizazio maila hori lortu da belako. Orduan, estranetan da, hornitzaileekin
egongo dan prozeso guztixe aplikazioen bidez itzen hau da. Eskari bat jaso, eskari batein, hornitzaileak eskari batein eta jaso arteko prozeso guztixe. Hau da, presixuk, onarpenak atzera, aurrera, faltak, etiek, hori da nahi da, eitzen da, gaur egun honen bidez. Kooperatibetako, taldeko kooperatiba guztixek erabiltzen dabe, eta gaur egun aplikazio dau prestaute, langile horrek nahi izan ezkero hori euskaraz etxeko. Eta ez bakarrik hori hornitzailepe, Euskal Herriko hornitzaile guztixek nahi izan ezkero aukeri daukie euskara utzien etxeko hori. Zer da honen, mentxo dut izu adibide bat, esate baterako. Hemen, ez dakit ondo ikusten dozuen, baina, lehenengoko pantaia izate baterako, ez? Eskabide bat nahi badai, erreferentzixak nahi badik aso. Fakturen egoeri zein da. Edo zein hornitzaileek edo berak danobataldeko kooperatibik sartzen da hemen, fakturen egoeri, eskarixen egoeri zein da, jasotze horren eta apien egoeri zein da, dana, ez? Beste adibide bat. Hemen aukeratzen daia, Sabino Arriola algodako hornitzaile bat da, hornitzaile bera aukeratzen da, danobataldeko kooperatiba horrek berak aukeratzen dau, eta, pilo bat estinoin lekez, gero honen bidez. Eta, usten duzu euskera utzien dagoela, ez da? Eta gero, eskabidien referentzixi, eta hemen sartu ezkero, sartzen zara tripa guztixetan, egoera guztixek eta gara. Hornitzaileek eileke hau euskeraz eta langile berak erretzen. Helburu ezen da? Bardine, kanpora begire, lehaldeken helburu bardine, kanpora begire, eta nolatalik helburu bardine dute, ez? Azkenin aukera hori bermatzien. Ez dut ezaten da nolatalik euskera zen edo erbera zein, izten dago aukera. Eta, momentuz hau, zer egin dago da nolatalik, aplikazio informatiko horretarako preparau. Horrek ez da nahi esan euskaldun batek euskara zeraldiko da benik, ez da? Zegoen bera ez da sensibilizaute, edo ez da gai, edo ez da alfabetaute, edo hor faktore asko dauz, orduan. 2007 aurrera, bere helburueia izango da erabilera hori bultzatzen. Pizka bat planifikau, sensibilizazio hori erandu, eta erabilera hori bultzatu eta planifikatu.